Arizmendi ikastolan hezkuntza lau paretetatik haratago ulertzen dugu. Ikasleak gizartean agente aktibo izeteko eta auzo zein herritako eragile desberdinekin batera komunitate hurbilari ekarpen desberdinak itzeko helburuekin itzen dugu lan. Horretarako testuinguru eta egoera desberdinak sortzen ditugu. Ekarpen horien inguruan hausnartu, ikertu eta ezagutza eraikitzeko denbora eta lekua eskaintzen zau ikasleei proiektutan oinarritutako ikaskuntzan. Proiektu guztiak komunitateari ekarpen desberdinak itxi daukie helburu eta horretarako debagoieneko eragile desberdinekin hartu harremanien aritzen gare. Horren adibide die Mundukide, Ereindajan edo Ekin emakumeak. Arizmendi ikastolan ikasleak gizartean eragile aktibo izetiak harrotasunez betetzen gaitu.